Iruñeko Sanferminetan segitzen dugu, foru enparantzan gaude eta orain eguerdian txinga erute txapelketa, Nafarro mailako txapelketa jokatuko dute. Beratik etorritako Nerea Sorondok, Txantreako, June Etxeberriak eta Lesakako Xanta Sousak. Ondotik, lanberak egin beharko dituzte gizasemeak ere. Nafarroko txinga eruate txapelketako bagarailarekin, txapeldunarekin gaude hemen, Xanta Sousa, egunon eta zorionak. Egunon, eskerrik asko. Bueno, utzi dizut arnasa hartzen, edo igual goizegi etorri naiz, nola baloratzen duzu, erakustaldia egin duzu hau? Oso ongi, gustora, primera. Zein da sekretua edo, aipatzen zuten hasieran lurra hau ez dela kaso oberena, adokina, besoak balantzan edo biltzen direlako, baina zuretzako ez da deus ere oztopo? Pues sekretua, esto da sekretua, sufrimento eta nola esaten da, amor propio. Maitasuna, horre garra, ez, venga, nahi du eta venga, sigi, eta ja, arrera. Aitzongi, egin txuzu, jatxun, 30, ezakit azkenean zenbatin gelitzu zara, 26. Bai. Zego saltzen duzu, Xanta? Gau. Ze gozadu gau, a ver, arratz, magra. Grazia magra, hori da trukoa. Sanfermintako amarretako dezente bat inbar da txingak eraunteko. Hori da. Zorionak. Eskerrik asko. Zaila rekorra unitzez gehiago betetzen txuzun. Nahikoa. Xanta, sekreto bat, Lesakako ura ere bada hor klabia. Bai, hau da Lesakaterako. Hau Lesaka, bai. Agitzoki, eskerrik asko. Eta azkena esan dugu. Hau pasanta. Hortxe, txalo ero bat, un fuerte aplauso para Xanta Sousa. 26 plaza. Hortxe, biziuki ekin dio lanari. Eben jugu June Etxeberria eta Nerea Sorondo ere, dakite erakustalia ikusten ari zatela, baina ze balorazio egiten duzu? Ondo, egon gara plazan ja eta oraintxe hemen ja ikusten beste guztia, baina positiboa, ezagit. Zein da zuentzako trukoa? Xantak erraten zuen maitasun propioa eta egiten ari zaren lanan sinistia dela, ados daude? Izan daiteke. Eta gero fisikoa eta fondoa eta teknika ere izango da baita, eta denetarik. Entrenamentu gogorrak egin beharko dira pentsatzen dut, balako probak egiteko. Bai, esplosibak batez ere. Denbora eta arte mugatuan ikuste ahalik eta hoberen egitea da trukoa. Txantrearra izanik, ez dakit, izan duzu aukera Sanferminekin gozatzeko? Piskat, bai. Hortik aintzinera gehiago igual. Bai, eta naberitzen da gorko ere. Igual orduan uztailean 6 jarri beharko dugu, 12 binolen eta lanak egin eta fuera. 5 pixkat hobeto igual. Aitzongi, eskerrik asko, June. Hortxe jarraitzen du. June Etxeberriak 3. plazaren bila. 3 plaza. Eta hortxe. Azkeniko momentu arte saiatu da. Nerea, zuk ere egin duzu proba, ze balorazio egiten duzu edo?
Bueno, konten azkenin, ez? Saiatzen gara, ez gara honiz prestatzen, badakigu kriston maila dagola xantakin, baina, bueno, konten, azkenin parte hartzen dugu eta txapelketak antzina segitu behar du, bertzenaz galduko da, eta pena da horregatik. Hori da, erakustalia egitz polita egin duzu hiruek ere, ez dakit, honekin bukatzen duzu San Fermintako lanak, edo handikan baduzue bertze txapelketarik edo egunok eta? Ez, baitugu bertze lanak ere, gu biek trontzalaria gara, txingatan aritu gara, eta ni aizkoran aritu behar da, eta bera sokatiran. Orduan, dei bat neska guzikiri animatzeko herri kiroletara, gutxi garela eta denak reziklatu behar gara, asik animatze daiztela. Bueno, nik erraten aldut, xantak errandun bezala, 10etako egin behar dela, ni horret animtzen naiz, txingak, igual, utziko jut bertze batien entrenatzeko dozi moduz, bueno, eguan ja, serio esker mila, elkarrizketa eskaintzagatik eta zorionak. Ahí se nos está marcado con el lanzamiento. Estructura y en el suelo. Esta 8 ha sido 2 minutos de tiempo y ahí comienza la tabla Miriva. Lehenengo Antxati a la borna, la primera alza y al bajar prácticamente entonces otra alzada entera. Como coloca Federación Charlie, 9 alzadas válidas. El juez le ha preguntado si quiere realizar una más. Tiene 2. Ahí veis cómo es. Alzadas válidas. Y por lo tanto cuando realice esta ya será campeón 12, todavía le quedan 25 segundos. Pero Mañasarte va a ver si tiene tiempo para una más. ¡Ahí va Íñigo!